Jon, ez dozu igarri aspaldien Mikel ez da bilela betiko lez. Astegunetan askortetan datzetik, eta telefonagaz bere ordabil lotu barik, eta eskutuan, argaldu bere eginda, ez deu ezer jaten, arduratuta neuka. Bai, igarri dut neuk bere, baina zehoz egaletzen dautzadanean, ez dau ezer erantzuten, eta bere logelan sartzen da. Dena den ikuste dut nera bizarroa dela. Bueno, hori beri izango da. Baina uste dut arazoren baten sartuta dagoela. Bueno, baliteke, bai. Ontxe hori dinozulata, aspalditzuan dirua faltadot karteran sarritan, eta jende arrarogaz ere ikusiot, etxera datorrenean, beragaz berba egiten aleginduko gara, bai? Mikel, aspaldien ezagoz ondo. Zeuz aspalzetan jatzu lagunekaz edo institutuan. Zer dinozu ama, itxipaketan. Mikel, lastana, badakigu zehoz aspalzetan dana. Konteizu lasai, gu laguntzeko gauzeta. Bai, egia da, arazo baten sartu naz, eta ez dakiz ere egin, dirua sordot droga kontu batengatik. Ia, Mikel, tranquildu zaitez, eta konteu dana hasikeratik. Hori da, tranquilegon, zorrak badauzkazuz, konponduko dugu, hori gitxinekoa da. Baina jakin egin behar dugu, zer dabilen pasetan, egia osoa behar dugu. Zelan hasi dan? Bueno, ba, oindala zi jabeti inguru, ikasketa bidaian, espidapur bat hartu neban. Ba, zeuzer barria probetaren, hasik eran jaiegunetan, eta gero apurka-apurka, gero eta sarriago hartzen hasi nintxan. Akabuen, asteburu guztiaketako kontu bihurtu zan. Bai, espita, ez da merkea, eta nik dirurik ez. Orduan, ordaindu horretik espida emoten hasi ziren. Eta trukean, nebure saldu egin behar zan eban. Azkenean, bole handitzen joan da. Zorra gero eta handiago egin da. Mehatxoak jaso dodaz. Dana, oker eragin dau. Eta orain, ez dakitzelan urten mobida honetatik. Bueno, Mikel, gu hemen gauz zuri lagunduteko. Topeko dugu irten bidea, ez arduratu. Gizarte zerbitzuetara agituko dugu. Beste inun baino beto azalduko duzkoe. Zer dakarren drogeak eta drogak izteko zer egin aldogun, dana argituko duzkue. Eta beste kontu guztiak bideratuteko, zorrak, aminazuek eta hori dana, udaltzain gora joango gara. Eta eurekaz berbein, lagunduko duzkue, ikusiko duzu. Horretarako dauz, holango egoera baten txelan jokatu esango duzkue, modu konfidentzialean, egin duzuna juzgatu barik. Egon tranquil.